Hitzak sententzi funtsgabeak dira batzuetan nahasmen esanak. Bada gatazkari gabe bizitzarik, ez dagoela uste duenik. Gatazka ordea ez da bizitzearen muina, ez dan bihotza ere. Pentsamendu otzanduan egibila da bilenak, arrazoia errausten du. Pentsa molde kokatuaren loipean begiratzen duenak, agian ziurtasunarekin bat egingo du, bat egingo du. Badira kanpoan itxaron behar ez direnak, barnetik baita biltza horiek. Bestengan inspirazio bila aspertu eta errukiaren zutan erre nahi gabea onartu zutena. Badira kanpoan itxaron behar ez direna, barnetik baita biltza horiek. Bestengan inspirazio bila aspertu eta errukiaren zutan erre nahi gabea onartu zutena.